Aziera ematen diot ekitaldiari. Zeabre Se la sesión. Hitza ematen diot Euskal Herriko Unibertsitateko errektore Andreari. Tiene la palabra la rectora de la Universidad del País Vasco. Eskerrik asko. Unibertsitateko idazkari nagusi Jaunak 2022-2023 ikasturteko memoriaren laburpena irakurriko du. Eusko Legebiltzarreko presidente Andrea Eskuntza zailburu jauna, herria agintariok, errektore jaunak, Euskal Herriko Unibertsitatearen errektore hoiak, jaun Andreok, egun onguzti Joan den ikasturtean, berrogeta 6.000 eta ikasle baino gehiago izan genituen Euskal Herriko Unibertsitatean. Hogetamabos mi, mila eta zortzeun graduetan, irumila zazpireun master ofizialetan, irumila zeureun doktoregoan eta irumila eta bosteun etengabeko prestakuntzan eta esperientzia geletan. Ingenieritza biomedikoko gradua onartu dugu eta lehenengo aldi zemango da. Bai eta aur eskuntzako eta lehen eskuntzako gradu bikoitz berria ere. Bederatzi titulazio ditugu nazioarteko zigiluarekin eta amazin zigilu dualarekin. Gainera, gure hogei ikastigetatik amaseik akreditazio instituzionalak dituzte. Eun master baino gehiago eskaintzen ditugu eta bik ekar akreditazioa lortu dute. Hau da, Europako agentziaren European Approach Joint Degree akreditazioa, orain arte, Europan hogeta bat titulazio besterik ez dutena. Enlaik partzuergoaren barnean, aurreko ikasturtean lehenengo Blend Intensive Program koordinatu zuen Euskal Herriko Unibertsitateak. Gainera, Europako batzordeak partzuer proiektu berria hautatu du, Enlight 2.0, Europako Unibertsitateen 2008ko deialdiaren esparruan. Beste sortzi Unibertsitate bazkidez gain, Bernako Unibertsitatea sartu da ere. Bestalde, mugikortasun programa batean parte hartu duten ikasleak aurreko ikasturtean baino euneko sortxi gehiago izan dira. Eta atzerriko Unibertsitateetatik gurera etorri direnen kopurua, euneko hogeta bat igo da. Bosteun da mar doktor irakurri dira. Horietatik euneko berrogeta bi, nazioartekoak. Entengabeko prestakuntzan, titulazio berriak onartu ditugu. Besteak beste, agenda hogei hogeta marri eta garapen jasangarrirako helburuei elburuei lotutako lanbide profilak sortxera bideratutakoa. Transizio sozialaren eta lendakaritzaren hogei hogeta mar agendaren idazkaritzan nagusiak bultxatutan. Hemos creado 20 nuevas aulas universidad-empresa-sociedad, con las dos primeras aulas sociales, una con el Departamento de Salud del Gobierno vasco y otra con la Fundación Síndrome de Down. Hemos realizado contratos con empresas por más de 11,5 millones de euros, creado 15 nuevas spin-offs y aumentado la producción anual de patentes y de licencias de explotación de tecnologías. 106. Hemos participado en más de 80 foros empresariales. Durante el curso pasado, en Araba se ha suscrito un convenio con la Fundación Vitoria-Gasteiz-Araba Mobility Lab para crear la Alianza Estratégica Mobility Lab Campus y desarrollar el proyecto Territorio Verde y Sostenible con una dotación cercana al millón de euros para los años 2023-2025. Y nos hemos adherido a la, Vástica, eh, a la Asociación Vasca de Robótica y Automatización, cuyo objetivo es convertir a Euskadi en un referente en este ámbito. En Vizcaya se han iniciado las obras de construcción del nuevo edificio de la Facultad de Medicina y Enfermería junto al Hospital, al hospital Universitario de Basurto. Asimismo, se han firmado acuerdos con ayuntamientos y asociaciones para desarrollar proyectos de viviendas sociales. Eta Gipuzkoan etorkizuna eraikiz estrategiaren baitan Gipuzkoako lurraldearen etorkizuna irudikatzeko lagungarria izan daitekeen H2030 proiektua garatzen ari gara. Alaber egokitu Euskal Gazten orientaziorako ikastaroa talentua unibertsitatean udako kampusari esker Berriun Gaztek unibertsitatea ezagutzeko aukera izan dute. Era berean, ateak zabaltzeko jardueren barruan, iparraldeko bernatetxe pare liseoko eun ikasle jaso genituen. Eta kaisle horien euneko geik gure unibertsitatea aukeratu dute goimaiako ikasketak egiteko. Por otro lado, desde el foro EHUGUNE UH hemos desarrollado varios debates sociales con la Agenda 2030 para el desarrollo sostenible como eje central. con una asistencia de más de mil personas. Hemos publicado 89 artículos escritos por 97 personas en la plataforma de Conversation, que han recibido más de 2,5 millones de lecturas. Hemos generado 2,4 noticias cada dos horas en prensa, radio y televisión, y 3,3 noticias cada hora en soportes online. Hemos organizado los segundos cursos de verano transfronterizos. La 22 edición de la Semana de la Ciencia, con más de 12.000 participantes, 5.000 más que en la edición anterior, y la Tercera Noche Europea de las Investigadoras y de los Investigadores, con 4.300 estudiantes, 1.100 personas más que en la edición anterior. Hemos celebrado la sexta edición de los programas Campus Visia Lab, con más de 450 participantes, que han desarrollado 34 proyectos de sostenibilidad. Hemos recibido la, la mención de honor de 2020 del Pacto Verde de Victoria Gastéis por la IHU Agenda 2030. Hemos organizado el quinto Congreso de Estudiantes de la Universidad del País Vasco, Nuestros trabajos fin de grado sirven para transformar el mundo, en el que han participado 115 estudiantes con propuestas de TFG de 41 grados diferentes, así como el séptimo encuentro Gastempatía con Euskal Fondoa. En nuestro programa de prácticas y de trabajos de fin de grado en cooperación al desarrollo, han participado 21 estudiantes de seis centros que han realizado sus prácticas y trabajos en siete países diferentes. Y en nuestros proyectos de innovación educativa vinculados con los retos sociales, han participado 14 centros y más de 50 titulaciones. Asimismo, el proyecto Fórmula Student Vizcaya. Logró el primer puesto en diseño de vehículo autónomo en Silverstone, en la prestigiosa competición Formula Student UK. En materia de igualdad de género, se ha puesto en marcha el programa Líder para el PTGAS, con el objetivo de fomentar el liderazgo femenino, siguiendo el exitoso modelo de Academia para el PDI. Asimismo, nuestra universidad ha recibido el acceso de los premios Salares 2023. a favor de la conciliación de la vida familiar, laboral y personal y de la responsabilidad social. EHU Cultura TIC Eun da iru ekimen sustatu dira aurreko ikasturtean iru kampusetan, garapen jasangarriako elburuekin lotuak. Unikoak programaren barruan, uniaren ostean zer mai ingurua antolatu da, berreunta hogetamar parte hartzaiarekin. Eta fin laburren bigarren lehiaketa ere, egin da. Loraldearekin batera, sormen hola programa jarri da abian. Eta bertan, kulturaren eta artearen hainbat ordezkaririk, tailer teoriko praktikoak eman dizkiete gure ikaslein. Gure, gure argitalpen zerbitzuak, berrogeta maika liburu argitaratu ditu euskaraz. Eta impacta sozialerako, ikerlaren lana, ikerlenen akta, impacta, aldizkaria argitaratzea ere onartu da. Zeinetan argitalpen zientifikoak, helibitan argitaratuko diren, euskaraz eta ingelezez. Gipuzkoako kampuseko errektori ordetzak, bikain ziurtagiria lortu du urrezko kategorian. Eta atzerriko ikaslei, zuzendututako euskarazko ikastaroetan, eunda hogeta amazazpi ikaslek Artudute parte aurreko ikasturtean. y Casturtean. Gallera, estabaida y Chapelqueta, Coirabas Leac, Chapel eusko Sirén, Eusco egin zen Eginsen, Universitate Arteco, Chapelqueta. Este curso se ha evaluado el tercer plan de inclusión. En sus cuatro años de vigencia se ha atendido a 5.284 estudiantes. Por otra parte, 1.148 estudiantes han participado en actividades solidarias o de voluntariado y 103 docentes han realizado labores como tutor o tutora de apoyo al estudiantado vulnerable. Hemos impulsado la puesta en marcha de la red de escucha y respuesta en nuestros centros, en la que participan 142 personas colaboradoras, de las cuales 62 tienen formación específica gatekeeper en prevención del suicidio. Por otra parte, 42 jóvenes provenientes de los sistemas de protección a la infancia y adolescencia de las tres diputaciones forales han participado en el programa para el éxito académico universitario a Rakastán. Asimismo, hemos facilitado los trámites administrativos para el ingreso y continuación de sus estudios universitarios a 25 personas en situación de protección internacional, procedentes de nueve países diferentes, dando cobertura a sus necesidades. en el ámbito universitario. Bestalde, San Jaiko Rankinak, mundu osoko, hogei mila universitate baino gehiago, aztertzen dituenak, bosteun onenen artean, kokatu du gure unibertsitate publikoa, amaika garren urtez jarraian. Proiektu lehiakorretan lortutako finantziazioa aurreko urteetakoa baino altuagoa izan da, berrogeta amalau milioi eurokoa. Horietako, sortzi 0,2 milioi euro, Horizon Europe, Europako, proiektuei dagozkie. Eta beste bat milioi, perte edo Next Generation proiektuei. Euskal Herriko Unibertsitatearen ekoizpen zientifikoa jasotzen duen ataria ere sortu dugu. Bertan, Unibertsitateko ikerketa jarduera, ikustarazten da, bai emaitzen, bai eraginaren analiasaren bidez. Web of Science datu baseko argitalpen kopuruari dagokionez, argitalpenen euneko berrogeta mazortzi inguru lehen kuartilean izan dira, eta euneko lau inguru lehen zentilean. Bestalde, gure unibertsitatean, hilabetetik gorako egonaldiak egiten dituzten kanpoko ikertzaien kopurua Euneco Oguetamar, Baño, Gellago y Godán. Todo lo anterior ha sido posible gracias a la implicación directa de nuestros centros, departamentos, a los grupos de investigación consolidados y a 7.771 trabajadoras y trabajadores, 1.953 PTGAS y 5.832 PDI, cuyo proceso de consolidación en la plantilla ha avanzado sólidamente. En el caso del PTGAS, se han puesto en marcha 4 procesos selectivos que afectan a 1.148 puestos de trabajo. Irakasle eta ikertzaileen arloan, inoizko lan eskaintza publiko handiena onartu da. Berreun da larogeta bost lanpostu guztira. Gainera, langileen ordezkariekin ala adostuta, doktorego aurreko ikertzaileen soldata hobetu eginda. Bestalde, unibertsitate barruan, komunikazio eta graduondoko planak onartu ditugu urrengo lau urteetarako. Bestetik, ikasleen falta eta zehapenei buruzko arautegia eta bizikide buruzko arautegia onartu ditugu unibertsitatea osatzen duten sektori guztien adostasunez. Horrela, gatazkak modu baketsuan konpontzearen aldeko apostua eginda elkar entzutearen, bizikidatza eraikitzaiaren eta eritzaren bitertak, bitertak bidez. Aldi berean, gure barne prozedurak errezagoak izan daitezen, lehiatila bakarrak ezarri ditugu, itxarmenak izapidetzako eta gorako errekurtsoak aurkeztu eta ebazteko. Egindako jarduera guztiak, kanpoko beste administrazio eta eragile batzuen laguntza eta lankidetzaren emaitza ere badira. Eta lankidetza hori aitortu eta eskertu nahi dugu. Euskerrik asko Eusko Jaurlaritzari, foru aldundiei, udalei eta gure inguruko eragile sozial eta ekonomiko guztiei. Besterik gabe, eskerrik asko zuen arretagatik. Aurten, anistasunaren gai zabala landuko dugu, disiplina itxeko ikuspegitik. Ordetarako bi itxaldi izango ditugu. Leire Urkidi, geografika, geografiako irakasle Andrearen, eta Iban Igartua, eslabiar filologiako katud, katedradunaren eskutik. Eta orain, lehen, Urkidi Andreari emango diot hitza azteko. Egunon guztioi, erakundetako ordezkariak, lankideak. Gaurkoan bizitzaren iraunkortasunaz arituko naiz. Gizakion bizitzaren iraunkortasunaz bereziki, baina baita beste izakien bizitzen mantenua zere. Gurea beste izakien bizitzetara lotuta dagoelako ari fin, baina ezinbestekoen bitartez. Sakonki ekomenpekoa gara. Esagutza kolektiboa denez, gai hau ikertzaile eta pentsalari ezberdinen ekarpenak josiaz jorratuko dut. Eta gizarte eta gisa zientzien ikuspuntutik. Hoiek naita nahi baitira egungo ingurumen testu inguruan. Pentsamendu modernoaren bilakaerak dikotomia zorrotz eta jerarkiko batzuen finkatzea ekarri zuen. Gizona eta emakumea, gizartea eta natura, adimena eta gorputza. Gaur ikusten dugu binomi binomio hoiek ez digutela mundua behar bezala asaltzen, eta are gehiago, ostopatu egiten dutela erronka nagusi batzuek behar duten erantzun holistikoa. Zer ono zer unkuerpo lanean, Santiago Albarrikok dioenez, gure kultura gorputzetatik eta lurretik ies egitean oinarritu da enan batean, noizean behin berriro beren baitara erortzen bagara ere. Egongo krisi ekologikoak gorputzetan, lurrean eta bere mugetan lurrartzen dabilen jausialdi handia dirudi. Mundu mailako anistasun mota ezberdinen aldi bereko galera batean murgilduta gaude. Anistasun ekologikoa, kulturala eta linguistikoa. Anistasun biokulturala deritzonaren galeran finean. Bioanistasunei dago kionez, zeigarren estintzio masiboan murgilduta gaude, eta gizakiak lurrean izandako eraginak aro geologiko berri bati hasiera eman dio, antroposenoari. Dena den, kontzeptu hau ez da guztiz borobila, gure espeziaren gan bere osotasunean jartzen duelako ardura. Eta jakin badakigu, biodibertsitatearen galera eta ingurumen larrialdi globala, mendebaldeko zibilizazioaren kontsumo eta ekoizpen moduen ondorio direla neurri handi batean. Krisi ekologikoak erts asko ditu, baina badago arazo asko zeharkatzen dituen hauzi bat energiarena hain zuzen ere. Energia ikusezin izateari usten ari zaio. Ondasun nabarmen gisa agertzeko. Horren erakusle klima aldaketa, erregaien prezioaren gorakada, gazbideak edo proiektu eolikoak. Energopolitikaren aroan bizi gara. La energía y su gestión se han convertido en protagonistas en muchas áreas de nuestra sociedad, en cómo producimos, en lo que comemos, en cómo nos movemos, en cómo nos relacionamos con la naturaleza e incluso en cómo imaginamos nuestro futuro. Desde el inicio de la revolución industrial, las economías del norte global se han basado en potentes fuentes de energía no renovable. Ahora que estamos experimentando los efectos de esa combustión masiva y la finitud de los combustibles fósiles, me gustaría poner la atención en tres cuestiones. Primero, los retos territoriales de, la, de una transición renovable. Segundo, la equidad energética. Y tercero, la relación entre consumo y bienestar. Sobre la transición renovable, cabe señalar que si bien con los combustibles fósiles hemos tomado prestada tierra del pasado, las energías renovables consumen territorio actual. La transición energética tiene un impacto en los territorios y paisajes y compite con otros usos del suelo, tanto en la implantación de proyectos de generación como en la extracción de materiales para la tecnología renovable. El territorio, concepto clave en la geografía actual, no es un mero soporte de nuestras actividades. Se basa en equilibrios precisos entre cultura y naturaleza. ¿Podemos hacer una transición renovable respetando los equilibrios territoriales? La única respuesta es depende. Depende de qué entendamos por transición y de qué entendamos por respetar los equilibrios territoriales y ecológicos. Una investigación publicada en Nature en 2018 estimó cuánta energía tendríamos disponible si la producción mundial de energía se realizara, uno, por vías renovables, dos, de manera sostenible, es decir, respetando algunos de estos equilibrios, y tres, se repartiera equitativamente a nivel mundial. El consumo per cápita debería ser de 10,8 megavatios hora, es decir, un tercio de lo consumido por persona en la comunidad autónoma del País Vasco en 2021. El reto no es solo tecnológico, sino principalmente social y cultural. Sobre la cuestión de la equidad, un dato a nivel mundial. El 1% más rico de la población emite más del doble de carbono que la mitad más pobre. Es cual de Ascotan es dira Oñarrisco Energía Bearra-Casetzen. eta gainera energia erausteak, garraiatzeak eta erretzeak pobretutako sektoren bizi kalitatea ahultzen du. Ekopol, EHUko gure ikerketa taldeak urteak daramatza sorre ekologikoa aztertzen eta ikusi ahal izan dugu ingurumen desorekak mundu mailan gertatzen direla, baina baita gainerako eskaletan ere. Energia pobreziaren kontzeptuak hurbileko errealitateez hitz egiten digu. Eta honek hirugarren puntura garamatza, energia kontsumoaren eta ongizatearen arteko harremanera. Berriki, Milward Hopkinsek eta beste ikerlari batzuek, 2000 eta berrogeita munduko biztanleria osoak bizitza duina izateko beharko lukeen energia kantitatea astertu dute. Baina zelan neurtu bizitza duinaren osagaiak. Beraiek oinarrizko behar izan unibertsala, unibertsalak zehaztu dituzte eta ondorioztatu dute hoiek azetzeko Mila bederatxireun da irurogeian, orduko, energia ekoizpen globala naikoa izango litzatekela, modu ekitatiboan banatuko balitz. Kantitate hori, modu berriztagarrian sortu badaiteke, badirudi naikoa baliabide natural ditugula bizitza duina ziurtatzeko. Gure testu inguruan, beste ikerketa batzuek erakusten dute, energia kontsumoa nabarmen geisteak ez duela zertan, enplegu galerarik ekarri baldin eta lana modu planifikatuan birbanatzen bada eta zaintza lanak aintzatesten badira. Egun modu desaurekatuan emakumen gain daudenak. Energia kontsumo maila basuetan edo zein askundek du eragina bizikalitatean, e, bizikalitatearen adieraz obekuntzan edo herrialdetako giza garapenen indizean ere. Baina talase batetik aurrera, ongizatearen pertsepzioan gai esmaterialek balio hartzen dute. Ala nola, beste pertsona batzuek ikoloturak, kidetasun sentimenduak, autonomiak, elkarrekiko zaintzak edo bizitzaren trasendentziak. Giza beharrak bio dira, eta gu izake izaki interdependientea gara. Gizarte oparoenen gaixotasun mentalen mailak erakusten du kontsumo materialaren eta ongizatearen arteko erlazioa konplexua dela. Hemos hablado de vida decente, de necesidades básicas, de calidad de vida. En el título me refiero a la sostenibilidad de la vida. Pero ¿qué es lo que hay que sostener? ¿Qué es una vida digna? El debate entre necesidades absolutas o relativas o entre auténticas y artificiales es antiguo. Autoras como Marta Nussbaum proponen una serie de capacidades o libertades sustanciales para desarrollar una vida digna. Y Carmen Madorrán presenta un decálogo de necesidades universales. Es complejo establecer un estándar global de lo que implica una vida que merezca ser vivida, y cada una de esas necesidades universales son concretadas de diferente manera en cada territorio. Volvemos a la diversidad. No hay una única manera humana de habitar y el concepto de suficiencia es culturalmente construido. Sin embargo, debe basarse en principios éticos. En una aproximación más espacial, Val Plumwood dice que existe una ética del lugar siendo el lugar ese espacio de significado colectivo donde nos sentimos parte y desarrollamos nuestra cotidianidad. Esa ética nos lleva a cuidar nuestro lugar, pero sin que eso implique degradar los lugares de vida de otras comunidades o culturas. Por todo ello, afrontar la actual encrucijada implica transiciones en plural, que serán no solo ecológicas, sino ecosociales. ¿Cómo territorializar estos cambios? ¿Cómo concretarlos en entornos como el nuestro? Iparralde globalaren testu inguruan desaskunde materialeko etorkizuna aurre ikusten dugu. Baina horrek beste eremu batzuk astea ekar dezake. Badago aukera trantzizioak modu demokratikoan gauzatzeko pertsona guztien bizitza erdigunean jarriz eta ondasun komunak areagotuz. Badago aukera gorputzetan lurreratzeko, gure kalteberatasuna onartzeko eta zainketak balioetxi eta birbanatzeko. Badago aukera gizarte loturen dentsitatea, lankidetza, sormena edo arteen gozamena zabaltzeko ere. Rebeka Solnitek azaltzen du krisi uneak ordura arte ezagututako normaltasuna bertan bera usten dutenak, lankidetzarako eta zaintzarako uneak izan daitezkela zailtasunak zailtasun. Eta lankidetza horrek ongizatea dakarrela. Horretarako, Jaio Herreroren hitzetan, muga naturalekin bateragarriak diren desio hortzi mugak sortu behar ditugu. Bizitzaren iraunkortasunarekin koherenteak diren gizarte iruditeria berriak. Bukatzeko galdera bat. Nondik jarraitu ikasten bizitzaren iraunkortasunaren bidean? Erantzunean berriro ere anistasuna. Alde batetik anistasun kulturalak bizitzeko modu ezberdinak daudela asaltzen digu. Ezer idalizatu gabe, naturarekin harreman ezberdinak dituzten kulturetatik ikaspen kritiko baliagarriak atera ditzakegu. Beste aldetik, anistazun disiplinarra. Azaldutako arazoek begirada anitza eta disiplinartekoa behar dute. Eta gizarte eta gizazientziak balio estea. Izan ere, bizitzaren iraunkortasunak gure gizatasunaren eta gure jendartearen oinarrizko balioen inguruko hausnarketa sakona proposatzen digu. Eta guzti honetaz hausnartzen, irakasten eta ikertzen jarraitzeko testu inguru egokiak sustatu behar ditugu. Besteak beste, unibertsitate publikoa zainduz. Eta bertan ere, bizitza duinak izateko baldintzak lehen etxiz. Mi esker. eskerrik asko eta orain igartua jaunari emango diotitza. Errektore Anderea, Hezkuntza Sailburua, Eusko Legebiltzarreko burua, Espainiako Gobernu delegatua, Arabako diputatu nausia, Arabako Batzar Nagusietako presidentea, gaztizko Alkate Anderea, Errektore beste unibertsitetateko errektoreak, erre agintariak, Klaustroki diok, jaro dereok ez dut zerren da Nire lehen gaurko mintzaldi honetarako errektoreak bere garaian luzatu zidan gobita eskertzeko dira. Aukera paregabe hau biziki estimatzen diot, eskin zaidan horre handiarekin batera, alde batetik eta bestetik nigan jarritako konfiantza akaso gehiagizkoa aitortu nahi dut. Ondoren lerroetan saiduko naiz konfiantza hori erabat bintzat ez urratzen. Anistasunarena e, kontzeptu konplexua da inundik ere. Bere edukia, bera bezainan anitza, menturaz. Konparazioa onartzen eta barkatzen bazait, anistasunak badu Heisenbergen ziurgabetasunaren printzipiotik zertxo bait. Alegia, anistasuna behatu nahi dugunean, eta are sailkatu nahi badugu, anistasunak berak ies egin diezaguke, Beri izaeran baitago nolabait sailkatze saikatze eta definizio murriztailetatik kanpo mugitzea alik eta modurik librenean. Dibertsitatea bestalde oso maila ezberdinetan islatu daiteke. Gizartean noski, historian zeharreko gertakarietan, geografian, zer esanik ez, baina baita maila personalean ere, gizakiok ezpaikara beti eta une oro iritzi edo aldarte berekoak, ez da gure desio eta nahi barrenekoetan ere. Gure gatazka eta kontraesan intimetuan oinarritzen dira, hain handi batean, artearen, filosofiaren eta literaturaren tradizio luzeak. Eta ez dakizte dati izan mugitzen, e, bikoitzaren gaiak, adibidez, identitateren bilaketa eta ere zatiketaren gaineko gogoetak bideratu ditu. Iru besterik ez aipatzearen, hor dira esate baterako Edgar Allan Poeren William Wilson ipuina Dostoyevskiren bikoitza eleberria edo Borgesen el otro izeneko narrazioa. Erromantizismoaren garaian alemanieraz famatu egin zen doppelganger kontzeptua obra ugariren azpian atzeman daiteke 18 mendearen eh, amaieran egile alemaniar batek Johann eh, Richter eh, Richterek honela definitzen zuen idia so heißen Leute die sich selber sehen. Hau da, horrela deitzen dira bere burua ikusten dutenak. Nork bere buruari begiratzeak ere anistasunaren esparruan sartzea suposatu dezake. Geure burua ikusteak garena eta ez garena edo garenaren alderdi ez ezagun eta gordeak deskubretzea ekar dezakean neurrian. Nortasunaren identifikazioaren ordena kontraesan eta barne gatazken kaosari gailenduko zaiola espero dugu maizenik, baina askotan ez da horrela izaten. Gure natura uste baino konplexuagoa ba, surtatzen baita. Horren erakusgarri ezin dira Fernando Pessoa idazle Portugaldarraren heteronimoak. Pertsona baten batasun fisikoan zenbaterainoko anistasun psikologiko eta sortzailea garatu daitekeen aditzera eman ziguten Alberto Cairok, Álvaro de Camposek, Ricardo Reixek eta Bernardo Suárezek. Alegia, Pessoak berak. Hizkuntza eta kulturan eremuan muan, hainbat inbat alorretan bezala, anistasuna da nagusi, anistasun sakona, gainena zorabiatu ere egiten duena gizakion arteko komunikazio zuzena oztopatzeraino. Ez da harritzekoa historian zehar mugarik gabeko anistasun ia gaindie inori barneratze aldera, babel bezaloko mituak sortu izana. Gizakiok antzekoak bagara guztiz berdinak ez esaterren, gure onarrizko itura eta beharretan nola da posible elkar ulertzea galarazten duten hainbeste kode ezberdinetan mintzatzea jainkoaren zigorra izan behar zuen, zentzuren bat izatekotan. Bestela, ulertezinaz gain, onartezinera e, ere e, izango zatekeen. Baina nolakoa da izkuntza anistasun hori, egiatan alda, hain zabala, hain mugarik gabea. Eta zer esaten digu, gizatasunari buruz aniztasun horrek. Jarraian, galera horiek, erantzun bidean, jartzen behintzat, saietuko naiz. Gaur egun mila eta hon, euskuntzati gora hitz egiten dira munduan, batzuen ustez, beste batzuen arabera lau mila inguru lirateke zeinu hizkuntzak barne, jakina alde horren zergatia hizkuntzen eta dialektuan arteko ezberdintasunean edo ezberdiniketan datza. Haien arteko muga ez da beti argia izaten. Batek, baina gehiagok gogoratuko du Max Weinreichen baiestapena hizkuntza ejertzitua duen dialekto bat dela, hain zuzen. Anistasuna ez da bakarrik hizkuntzen artekoa, bide batez. Gizakien kasuan bezala, anistasuna hizkuntzen barruan ere nabaria da. Horri buruz Euskal Herrian esate baterako, baterako zalantza gutxi izan da historian zehar. Joanes Leizarragak, adibidez, testamentu berrearen itzulpenari eindako aitzin solasean onelazioen. zioen. Gainerakoaz den bezen batean, bat bederak daki, Euskal Herrian koasi etxe batetik bertzera ere mintzatzeko maneran zer diferentia eta diversitatea den. Atxularrek ere hori ongi gogan zuen anistasun hori, gero honen irakorleari, edo berak esaten zuen bezala irakurtzaileari, honako esaten zionean duela irurogein, iruroge, irureun eta laro urte. Zenen anitz moldez eta diferentki mintzatzen baitira Euskal Herrian, Nafarroa garaian, Nafarroa beherean, Zuberoan, Lapurdin, Bizkaian, Gipuzkoan, Alaba, Herrian eta bertze anitz lekutan. Batak erraiten du behatzea eta bertzeak soitea, batak aserratzea eta bertzeak samurtzea, batak hilkitzea, bertzeak jalgitea. Eta pasartearen bukara e, aldera, zioen finean bat bederak bere gisara, antzura eta moldera. Hain ere mu mugatuan diferentziak horren nabarmenak badira, espero zetekoa da, distantzia handitu, ala, alde hoiek are nabariagoak izatea. Eta hori gertatzen da sarri, baina ez beti. Izan ere, aranistasuna ez da berdin banatzen munduko bazter guztietan. Aitzitik, hizkuntza anistasunaren banaketa kaotiko samarra dela, ematen du lehen begikolpean, One of the ways in which linguistic diversity can be understood is through language density, that is, the number of language, languages per geographic area. Density varies a great deal depending on the region. In Europe, around 200 languages are spoken nowadays. This might seem quite a lot, but it's really a modest figure in comparison to language density in Papua New Guinea, for example, where almost 900 different languages are spoken, which makes up around 13% of the world's languages. Papua New Guinea occupies only 0.4% of the world's surface, uh, and its population is just 0.1%. By contrast, Russia, for instance, covers about 15% of the surface of the Earth and has almost 2% of the total population, but only 1.5% of the languages. As it happens, the differences in language density may be huge. In fact, Europe turns out to be one of the least linguistically diverse areas in the globe. There are even more striking contrasts. The islands of Vanuatu are home to 138 languages. Their total area is 12,000 square kilometers, similar to the extension of the province of Lleida in Spain. And the population is 320,000 people, just like here in Alba, more or less. But then there are up to 130 different languages there. This means, of course, that some of these languages are spoken by very small communities, even by less than five people now in several cases. The largest indigenous community, that of Lenaquel, has only 11,000 speakers. So, no need to compare, I think, uh, it with uh, even small linguistic communities in Europe. An observed fact about uh, linguistic density is that it tends to concentrate around the equatorial and tropical regions. Over 60% of languages are spoken in those areas, and it seems that there is a rather close parallel with biological diversity, which also concentrates there. More than 80% of mammal and bird species are found in latitudes below the 30th parallel, both north and south. The maps here illustrate this appealing correspondence between language density and biological diversity. But what does it mean for languages to be concentrated around a specific area? What is found there that we don't see elsewhere? Well, one of the possible answers lies in the so called ecological risk. According to linguist Daniel Nettle, the rates of linguistic density correlate nicely with an easy and regular access to food throughout the year. This is possible in the geographic regions I've mentioned due to climate conditions, but not so much in other places. Abundance of food all year round, that is a low ecological risk, favors the spread of small linguistic communities. While seasonal dearth of food, a higher ecological risk, stimulates contact and collaboration among the communities. Then contact may in turn lead to a certain degree of convergence and in the end to a reduction in uh, linguistic diversity. The historical spread of more or less homogeneous communities, the Indo-Europeans in Europe and Asia, or the Bantu people in Central and Southern Africa, testifies to this kind of populational enhanced cultural and linguistic dynamics, which is also tightly connected to the adoption of agriculture. As a way to overcome ecological risks, the survival conditions or adaptive pressures also seem to determine the different rates of biological diversity that we find. Si el riesgo ecológico condiciona la densidad lingüística, es decir, el número de lenguas o comunidades lingüísticas por área, hay otro aspecto de la diversidad lingüística que difícilmente puede explicarse mediante ese factor. Es la diversidad estructural, aquella que afecta al modo en que las lenguas organizan su fonología, su morfología, su sintaxis. Sabemos que la diversidad estructural es muy pronunciada, más allá del léxico, las diferencias en la morfosintaxis pueden llegar a ser irreductibles a denominadores comunes, hasta tal punto que cada lengua, como ya señaló Franz Boas a comienzos del siglo XX, debería ser analizada en sus propios términos y no importando plantillas descriptivas diseñadas para otras lenguas, generalmente, así ha sido históricamente, europeas. Una frase de eh, Nick Evans y Stephen Levinson puede captar la esencia de esta impresión común ante la diversidad estructural. Si las lenguas son tan profundamente diversas en su estructura, si cada una tiene ya no solo formas, sino categorías particulares, únicamente comparables con las de otras lenguas a un determinado nivel de análisis, esa diferencia radical dentro de una misma especie resulta extremadamente llamativa. No han faltado, por supuesto, intentos de atenuar esa diversidad, rebajando su naturaleza a la de una manifestación de carácter superficial. Las palabras, los sonidos, algunos rasgos morfológicos pueden ser muy distintos, se dice, pero en el fondo el motor sintáctico o la arquitectura general de todas las lenguas son prácticamente los mismos, lo que estaría en consonancia con la consideración del lenguaje como capacidad innata del ser humano, algo que han venido defendiendo eh, Noam Chomsky y su escuela. No puede negarse que el universalismo chomskiano ha sido crucial, entre otras cosas, para desactivar discursos rancios y profundamente erróneos sobre supuestas diferencias entre lenguas estructuralmente más simples o primitivas y otras más complejas o avanzadas. Pero no es menos cierto que a día de hoy la idea del origen estrictamente genético del lenguaje y eso que se ha llamado gramática universal, anclada en teoría en principios comunes a todas las lenguas, están lejos de ser hechos mínimamente verificados. Otra cuestión es que sean verificables. Constatar que las lenguas pueden ser de entrada muy distintas entre sí supone asombrarse en cierta medida ante la presencia de rasgos comunes que comparten, si no todas, sí si al menos una mayor parte de ellas. Pero, como formuló hace ya algún tiempo Ernesto Sábato, entender es relacionar, encontrar la unidad bajo la diversidad, algo que también tratan, tratamos de hacer los lingüistas. Que sepamos, el sujeto agente precede al objeto y al verbo en más de un 95% de las lenguas y en todas las asignadas, todas las de signos. O los significados más frecuentes tienden a expresarse mediante formas más breves, menos costosas en términos de economía lingüística, que los menos frecuentes o predecibles. Esto es así en todo el mundo. Es decir, existe un orden en medio del aparente caos de la diversidad estructural y formal. O lo que es lo mismo, estamos ante una diversidad con límites, los que marcan las condiciones externas de uso de las propias lenguas. Entre ellas, la eficiencia comunicativa, la inclinación a transmitir lo máximo posible con un mínimo de gasto energético y la adaptación al medio, lo que entraña la adecuación de los códigos lingüísticos a las necesidades de interacción social de los hablantes. Ese factor externo a la estructura de las lenguas explica también que éstas difieran no en lo que pueden expresar, sino en lo que deben expresar, según la conocida observación de Roman Jacobson. En algunas lenguas habladas en zonas montañosas, los demostrativos indican simultánea. Y obligatoriamente no solo el grado de alejamiento, sino la altitud relativa con respecto al hablante, algo que no se encuentra en lenguas que se hablan en llanuras, lo cual no quiere decir, por otro lado, que en estas segundas un significado como eso de ahí arriba no pueda expresarse utilizando más recursos léxicos. Bueno, ahora duda. Hay otro fenómeno que incide en, la, en el acotamiento y la reducción de la diversidad lingüística mundial, lo apuntaba brevemente antes. La expansión de las comunidades y las dinámicas de colaboración, muchas veces forzadas por las condiciones geofísicas y económicas, suelen abocar a procesos de homogeneización lingüística. A ello se ha sumado históricamente el cambio de lengua como expectativa de mejora social o incluso medio de supervivencia. Algunos procesos, en buena medida inevitables, llevan aparejada la pérdida de diversidad. Se estima que al ritmo actual de desaparición de las lenguas, dentro de un siglo tendremos como mucho la mitad del conjunto de lenguas que se hablan en la actualidad, aunque nada impide en principio que puedan surgir otras. Ante esto, la pregunta que seguramente cabe hacerse es si se trata de procesos naturales y en cierta medida inevitables, ¿qué podemos hacer más allá de contemplarlos? Como lingüista no puedo ser neutral ni impasible ante esta realidad, de hecho me va parte del trabajo en ello, así que mi respuesta no es, digamos, de fiar. Pero haciendo un ligero ejercicio de abstracción veo por una parte que la diversidad es una circunstancia, no una categoría moral que automáticamente requiera defensa a toda costa. Y en cuanto a la función lingüística, los humanos, mientras sigamos por aquí, vamos a seguir eh, comunicándonos de un modo u otro en todo caso. Digamos que esta idea nos quita, eh, desde luego, cierta presión. Sin embargo, y por otra parte, en una deriva irrefrenable hacia la uniformidad, que visto el panorama no resulta en absoluto descartable, la transformación de la humanidad puede tener consecuencias que aún no alcanzamos siquiera a barruntar. Y preguntarle por ello a la inquietante inteligencia artificial no creo que nos vaya a ayudar demasiado en este caso. La diversidad, también la lingüística, ha formado y forma parte de nuestra naturaleza, no solo en el archipiélago de Vanuatu la diversidad, por llamarla de otro modo la pluralidad, está el sustento de nuestra libertad como ciudadanos, la posibilidad de elegir también en el plano lingüístico. Una vez perdida o bien muy mermada, no seremos los mismos, de la misma manera en que no será igual una reserva biológica que solo de cobijo, eh, por decir algo, a ornitorrincos y a algún otro monotrema, por fascinantes y curiosos que sean esos seres en concreto. Lo que me lleva... Finalmente, apelar, aunque sea un poco a la desesperada en el contexto actual, a la conveniencia de preservar la diversidad lingüística y cultural. Y no solo porque, como dice Luis Landero en su última novela, en lo diverso está lo ameno, que también, sino porque, a fin de cuentas, ese compromiso con la diversidad forma parte de nuestra responsabilidad como especie hacia nuestro entorno común. Y porque el porvenir de la diversidad es, en buena medida, el de nuestra propia libertad. Esa que, junto con él, la invención... ...del lenguaje nos hace clara y distintamente humanos. Es que de casco. Itzaem Atendiote, Euskal Herriko, Universitateco, de Andrea Ari Tiene la palabra la rectora de la Universidad del País Vasco. Lendakari jauna, Eusko Legebiltzarreko presidente Andrea, Hezkuntza Zaiburu jauna, Herri Agintariak, Agintari Akademikoak, Euskal Herriko Unibertsitateko aurreko errektore jaunak, Jano Andreok, lorpen handiak eginda amaitu du ikasturtea. Idazkari nagusiak irakurri duen memoriak ondo islatu ditu ikasturteko zifra eta emaitzak. Ikasturte berria hasiko dugu orain eta berritasun eta proiektu ugari ditugu. Jarria dago, Bilbon Medikuntza eta Erizaintza Fakultatearen eraikin berriaren lehen harria, osasunaren arloan irakaskuntza eta ikerketarako azpigiturako betxeko proiektuaren parte gisa. Beraz, Donostia eta Gazteizeko instalazioak berritzeko erronkari heldu behar du etorkizunean. Ingenieritza biomedikoko graduak are gehiago estutu du ingenieritzaren eta medikuntzaren arteko lotura. Eta horri esker, ugaritu, ugaritu, egingo dira etengabeko prestakuntzan eta gradu ondokoetan dauden aukerak. Gure ikasleek, Unibertsitate enpresa geletan parte hartzen dute ekoizpena hobetzeko, eta hemendik aurrera, Unibertsitate gizarte geletan ere parte hartzeko aukera izango dute gizarte gaiak jorratzen dira gela horretan, bez, oietan be, besteak beste daun sindromearen fundazioarekin lakidetzan sortu den gelan. Ikasturte honetan, alaber, hainbat laborategi iraunkor abiatuko ditugu irberiru laborategien esparruan. Ikerketa, erronketan oinarritutako ikaskuntzari buruzko ahulkularitza eta prestakuntza, prestakuntza duala, eta ikak, ikaskuntza zerbitzua. Horrek guztiak hobekuntzak eragingo ditu osasun gintzan eta eskuntzan. Eta horregatik, Vitoria Gazteiz Araba Mobility La Fundazioarekin egindako lankidetza nabarmendu nahi dut gaurkoan. Aukera eman baitugu, lurralde berdea eta iraunkorra proiektua garatzeko. Gure kultura zaindu eta ikertu ere egiten dugu Euskara bereziki izan ere gure kultura eta hizkuntzari lotutako erreferentea gara mundu mailan. Horrekin lotuta, ezin esan gabe utzi joan den ikasturtea bereziki produktiboa izan zela. Egungo Euskararen iztegia aurkeztu genuen, egeo, Euskal Gramatika egiturak eta osagarriak, Jose Miguel Barandiaran katedra sortu genuen, eta Irulegiko eskubaren azterketa filologikoak artxiletras dela lengua saria jaso zuen. Espaziora ere iritsen ginen, bi urte eta erdi daramatzagu marten, espazio ikerketan punta-puntakoak diren proiektuetan parte hartzen, eta marteren azaleran izen propio, izen propioa lortu du Euskadik. Euskara ere, eraman dugu espaziora, izan ere, zu eta agar izenak jarri zaizkie izar eta banari. Eta ezin ahaztu itxasoa. Itxasoko energia eolikoan nere erreferente gara nazioartean, baita itxas biologiaren arloan ere. Itxas gunea proiektua martxan dago nautika ere ikinean, eta innoboot proiektua abiatuko da. Ikaslek gidatutako tailerra urtero itsasontzi jasangarri bat eraikitzea helburu duena. Sirvan estos pocos ejemplos para ilustrar que la Universidad del País Vasco va bien por tierra, mar y aire. Son logros colectivos y aprovecho este punto para agradecer la confianza de toda la comunidad universitaria, su labor, su resiliencia en un curso plagado de cambios legislativos que no pocas veces tensionan nuestro funcionamiento. Y así estamos valorando la repercusión de la nueva ley de universidades con las autoridades responsables. Agradezco también la confianza que nos otorga la sociedad vasca, las instituciones, las empresas, las organizaciones del tercer sector. Y permítanme que agradezca especialmente la confianza y el trabajo del Gobierno vasco, en particular del Departamento de Educación, con el que a partir del Plan Universitario 2023-2026 aprobado y el trabajo en común, estoy segura de que podremos abordar con éxito los proyectos en marcha e incluso otros más ambiciosos. Entre los objetivos del plan se hallan, por ejemplo, intensificar la colaboración con la empresa y la sociedad, llegando al final a un número de unas 17 spin-offs anuales. En formación, participación de todos los centros en proyectos de formación multidisciplinares. En sostenibilidad, integrar la agenda EHU 2030 en toda nuestra actividad en unos campus internacionalmente certificados como saludables. La digitalización es otro recto. Alineada con la iniciativa Open Science Euskadi. En el panorama internacional, la alianza en Light y el campus transfronterizo con Burdeos son proyectos sólidos ya, con excelentes resultados y una buena proyección a corto, medio y largo plazo. Es indiscutible la importancia de la proyección internacional para nuestra sociedad y, desde luego, para la Universidad Pública Vasca. De ahí la relevancia de mantenernos en una buena posición en el ranking de Shanghái por supuesto un número no nos define pero no podemos ni debemos restarle importancia porque posiciona nuestra capacidad investigadora en el marco estatal e internacional aporta visibilidad y es una buena carta de presentación para el impulso a la internacionalización nos ayuda también a saber en qué áreas somos punteros y en qué otras podemos y debemos mejorar eta badago o berderik yaquiña dut herri osoaren helburu dela unibertsitate publikoa hobetzea. Unibertsitatean bikaintasuna lortzea behar bada ez da nahikoa izango gure herrialde berrikuntzaren abanguardian egondadin, baina ezinbesteko baldintza da, zalantzarik gabe. Herrialde batek orainaren eta etorkizunaren alde egiteko arlo sozial, industrial, zein instituzionalean berritzaile izateko, ezinbestekoa da unibertsitateen bikaintasunaren aldeko apustua egitea eta horretarako behar beharrezkoa da zientzia eta teknologia zare sendo bat. Galderak gero eta konplexuagoak dira, baina aliantzak ondo aprobetzatuta hobeto erantzungo diegu. Hori da Euskal Herriko Unibertsitatearen asmoa ezagutza sortzen lider eta erakunde generalista garen einean sare horren ardatz izatea. Esta es la imagen de la Universidad del País Vasco como agente vertebrador de la Red Vasca de Ciencia, Tecnología e Innovación. También somos conscientes de que la mejora de resultados debe reflejarse en mejoras sociales. Los indicadores que miden la aportación de la Universidad del País Vasco a la sociedad, ya sea en términos de PIB o en términos de valor social integrado, una medida del beneficio social, estiman que multiplicamos por más de cuatro la inversión de la sociedad. Rankings, PIB, valor social integrado, ¿son suficientes estos indicadores? ¿Debemos conformarnos con estas medidas globales? Creo que no, y que debemos profundizar en el significado de los conceptos avance científico y progreso social. Estos términos no tienen un significado absoluto, los damos por buenos cuando pasan por tamices de consensos académicos o sociales. Puede que además la palabra avance nos haga imaginar caminos lineales o que la palabra consenso nos suene a pensamiento único. Ni los avances son lineales, ni los acuerdos conducen a un pensamiento único. Nada más lejos de la realidad. Los consensos del conocimiento y del progreso social no cierran puertas, las abren. Dice un conocido científico de nuestra casa que el gran triunfo del conocimiento es el avance de la ignorancia, ya que cuanto más sabemos, más conscientes somos de lo mucho que nos queda por conocer. De forma similar, yo entiendo que el avance en consensos sociales y en la asunción de valores humanos compartidos abre nuevos campos de debate humanístico y nos enfrenta a nuevos retos en las comunidades sociales, más humanas en su diversidad. Las magníficas lecciones que hoy nos han ofrecido la profesora Leide Urquidi y el profesor Iván Igartoa, es que ricasco venetan, nos orientan sobre la importancia de entender y valorar la diversidad como factor de conocimiento, como factor de libertad. Diversidad lingüística, territorial, sexual, cultural, ideológica, diversidad de disciplinas científicas, la heterogeneidad, la multidisciplinariedad, la intersectorialidad son elementos esenciales para abordar los grandes retos sociales y formularnos las nuevas preguntas desde los consensos que aporta el conocimiento. Dice Yeridad Isler, la primera mujer afroamericana en lograr un doctorado en astrofísica en Yale que las experiencias humanas y científicas más interesantes suceden en las intersecciones y que los retos complejos a los que nos enfrentamos requieren una investigación profunda del espacio liminal entre disciplinas, entendido como ese espacio de indefinición pero también de libertad. Creo que tiene razón y que los avances más interesantes en la vanguardia del conocimiento, las claves para abordar los objetivos de desarrollo sostenible, vendrán... de hecho, ya están viniendo, de la mano de grupos interdisciplinares, de experiencias intersectoriales, que ven más allá de los trabajos desarrollados por grupos homogéneos. Hori dela eta, haleen berezia egiten dugu disciplinarteko proiektuak bultzatzeko. Dela prestakuntzaren arloan, dela ikerketan, dela transferentziaren arloan. Hori horrela, ezagutzen haniztasuna behar duten erronken aurrean, talde ezberdinak bateratzen dituzten ikerketa zentro propioen aldeko apustua egiten dugu. Hala dagoeneko laudira zentro finkatuak, EHU Quantum, Fabrikazio Auronautiko Aurreratuko Zentroa, ITS Zentroa eta Plentziako Itxaz Estazioa. Horixe da, Euskal Herriko Unibertsitateanen asmoa ezagutza adar ezberdinen arteko ardatz izatea. Esta es la imagen de la Universidad del País Vasco como agente vertebrador de las ramas del conocimiento. Ahora bien, que los resultados beneficien a toda la sociedad depende de más factores. De que el acceso al conocimiento no sea restrictivo, de que la diversidad genere libertad y no desigualdad, de que no haya guetos de ignorancia, de que no haya sectores sociales que se sumerjan en una retaguardia lejana al conocimiento. Sabemos que la ignorancia es el mejor semillero para quedar en manos de hábiles manipuladores mediáticos que pueden cuestionar, en unas pocas frases ocurrentes y populistas, la credibilidad de años de investigación y de consensos científicos y sociales. Universitate, a, Universitate público a Funchesco a da ori sayeste coere. A Ale Viñac, areagotu bearditugu, esagucharen narbolaren sustraya colectivo gustietan chertatu deitesen. lurralde osoan zabaldeitezen. Arrotasunez, esan dezakegu gure graduetan erdigekoko udalerri guztietako ikasleak daudela eta oso udalerri gutxi egongo direla gradu ondoko ikaslerik gabe. Eraberean gizartera hurbilduz dibalgazio prestakuntza eta ezdabaida jarduerak garatzen ditugu lurralde osoan eta ikasturte honetan Presencia indartu codu guisarte baster quería duten era muetan. Euskale Rico Universitatea era guille eguitura da guisartean e, eta lurraldean. Esta es la imagen de la Universidad del País Vasco como agente vertebrador social y territorial. Somos una universidad pública especializada, sí especializada en combinar la investigación de vanguardia en ámbitos estratégicos con la formación generalizada para promover el, el pensamiento crítico basado en el conocimiento. Somos ese árbol que nos simboliza, que expande sus raíces y sus ramas, que se combinan y hacen el árbol más frondoso. Hace poco aprendí que el roble, que el roble necesita mucha humedad en sus raíces y que el haya necesita que la humedad le llegue por la copa. Nuestro árbol universitario se alimenta y crece como el roble. y el Eta hori se da gure proiektua, ezagutza, egituratu eta edatzea. Zientzian eta humanitateetan ez ezaguna denaren unibertsoa zabaltzeko. Galdera berriak egiteko, ez da bai da berriak sortzeko eta askatasuna zabaltzeko. Dezea, deseemonos suerte en el empeño, porque cuanto mejor sea nuestra, vuestra, Universidad, la de toda la sociedad vasca, su prestigio y su reputación, mejor y más atractivo será nuestro país. Tenemos en la Universidad Pública Vasca a una gran embajadora, ya que no hay mejor forma de presentarse en sociedad que con buena educación. Verás, Eman, Tasabalsasue. Es que recasco. zure menarekin zurea da hitza. Erretore Andrea, Eusko Lebiltzarburu Andrea eta zurekin batera dauden gainerako herria intari eta ordezkariok, ok. Euskal Unibertsitateetako errektore eta ordezkariok, ok. errektore hoiak, irakasle, ikasleok, jaun andreok egunon. Erreferentziazko euskal eta nazioarteko unibertsitate sistema. Hori gauzatzea da gure helburu nagusia datotzen urteetarako. Guztion artean lortuko dugu elkarlanean ez dut inolako zalantzarik. Euskal Herriko Unibertsitatea gure unibertsitate sistemaren oinarri sendoa da, eta eskertzekoa da erakusten duzuen gertutasuna eta auzolanerako prestutasuna. Benetan, bihotz bihotzez eskerrik asko. Unibertsitatearen lana eta euskal gizarteari eta europari egindako ekarpena nazioartean askotan goraipatu da. Eta bat egiten dut horrekin. Aurten ere gure unibertsitateak balorazio erreferentziala lortu du Shanghaiko rankinean munduko bosteun onenen artean kokatuz. Berriro diot munduko bosteun universitaterik onenen artean kokatuta dago, eta da oso arro gaude. Amar urtez, horren testu inguru lehiakorrean protagonista izatea universitatearen bikaintasunaren, planonaren eta eredugarritasunaren ondorio zuzena da. Este logro se sustenta en una trayectoria y un modelo presente y futuro anclado en cuatro claves, capacitación, cooperación, internacionalización e impacto. Capacitación avanzando en la mejora continua del personal y de la institución, tanto en el ámbito de la docencia y de sus metodologías como sobre la investigación, transferencia e innovación. Cooperación, articulando la relación con centros de formación profesional, empresas y centros de investigación de la Red Vasca de Ciencia, Tecnología e Innovación, particularmente con los nueve centros de excelencia, con los BERC. Internacionalización, poniendo el foco en Europa a través de la Universidad Europea en Light, que nos une a una comunidad de 300.000 estudiantes y un potencial de 57.000 personas dedicadas a la docencia e investigación en una red de 10 universidades de enorme prestigio internacional. Impacto reforzando la medición y divulgación de los resultados de la labor centrada en las misiones fundamentales de la universidad, como son la docencia, la investigación y la transferencia del conocimiento y su labor en el ámbito de la normalización del euskera y de los objetivos de desarrollo sostenible. Estas cuatro claves están desarrolladas en el plan del sistema universitario vasco 2023-2026, un marco para el diálogo y acuerdo entre el gobierno y las universidades con especial énfasis en la universidad pública. La colaboración y el acuerdo entre el Gobierno Vasco y la Universidad del País Vasco Euskal Herriko Unibertsitatea además de natural han sido efectivas. Algunos indicadores de evolución de los últimos dos planes universitarios así nos los muestran. Ha pasado de ofertar una titulación dual en 2014 a 18 titulaciones duales hoy. Ha incrementado un 100% el número de tesis doctorales con mención internacional hasta las 200 anuales, lo que representa más del 40% del total de tesis defendidas anualmente. Ha aumentado en un 35% el personal Ikerbasque hasta 150 personas contratadas, lo que la constituye como el agente con mayor número de talento internacional de excelencia Ikerbasque de Euskadi. Y ha incrementado sustancialmente el número de alumnado matriculado en titulaciones oficiales de grado, máster y doctorado hasta los 46.600 en el año 2022. Eusko Jaurlaritzak azken bederatzi urteetan, Unibertsitate Publikuaren onarizko finantzak eta handitu du. 2023-2026 aldirako aurrikusitako mila eta eta milioi eurora arte. Horrek esan nahi du, ekarpena euneko geta marra, handitu dela 2015-2019 Unibertsitate Planarekin alderatuta. Bereziki eskertzen dut Unibertsitatearen lana, osasunaren eta eskuntzaren arloetan. Zalantzarik gabe, gure politikaren ardatz nagusietako bi. Gure kompromisoa irmoa da eta unibertsitatearekin lanean ari gara gizartearen beharrei erantzuteko. Osasunaren arloan, basurtuko medikuntza eta erizaintza fakultatea da horren lekuko. Iaz, aurreatzen nuen, zailtasunak gainditzeko eta proiektua premiaz gauzatzeko lanean ari ginela, Osasun esparruan ez da proiektu bakarra noski. Gipuzkoako zein arabako azpigiturak berritzeko planak ere martxan ditugu eta lanean ari gara. Bestetik, eskuntzako arloan ikerketa berrikuntza programa berria adostu eta abian jarri dugu. Elburua da, datozen lau urtetan, unibertsitatearen ikerketa euskal eskuntza sistema osora zabaltzea, zientzian eta bikaintasunezko ikerketa onarritutako berrikuntzak landuz eta proposatuz. Gure gizartearen erronkei erantzuteko Euskal Unibertsitateekin zein agenteekin adostutako politika eraginkorrak ezartzeko dugun gaitasuna erakutsi dugu. Euskal Unibertsitate sistema osatzen dugunok elkarrekin gaude eta elkarrekin egin nahi dugu aurrera. Gaztei eta gizarteari eskaintzen diogun zerbitzua hobetzen jarraitzeko. Hauzolana eta konfiantza dira gure bidearen ezaugarriak eta bide horretan eman eta zabaltzazu leoloak zentzu osoa hartzen du. Helburu horrekin, hasitzat ematen dut, 2008 2008 lau, ikasturtea Euskal Herriko Unibertsitatean, deklaro inaugurado el curso académico 2023-2024 en la Universidad del País Basko. Ezkerrik asko eta ikasturte oparua izan dezazuela guztiok.

thank you